Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturarloa Eusko ikaskuntzarekin batera, kulturgintzaren zabalkundean. Patxi Bastarrika, Babeli Gorazarre. Hizkuntzak aberastasun dira, hizkuntzen ugaritasuna aberastasun da. Hizkuntzak oroar babestu egin behar dira, batipat gurea. Gure hizkuntza bizi berritzeko lan egin behar da, politika bidetik ere. Hizkuntza txikiari lagundu beharra dago, baina lagundu behar hori ere arrazoitu egin behar da. Ez da onargarri darwinismoa alegia, indartsuenaren agindupera ustea aula. Bizikidetza, elkar bizitza horixe funtsezkoa eta giltza den kontzeptua. Alberdania etxeak argitara eman duen lana da. Babeli Gorazarre hartu du izena euskaraz. Gazteleraz beste modu batez hartu du tituloa, Babel o Barbarie. Bi edizioak, euskarazkoa eta gaztelerazkoa aldi berean plazaratu dira. Tituloa ez guztiz berdin, baina liburu barnean dagoena mamia bat bera ote da, Patxi Bastarrika. Bai, gauza bera esaten da. Itzulpenetan beti gertatzen da, itzultzaileak bere ukitua ematen diola, baina bai, gauza bera esaten da. Hizkuntzaren gaian ez ote da zerbait diferente esan beharra euskararen barnean dagoenari eta kanpoan dagoenari, hizkuntzaren pertzepzioa bera dute batzuk eta bestek? Hizkuntzaren pertzepzioa ez dute bera batzuk eta bestek, gauza askotan, baina hemen ez gera bizi ez da ere, euskaraz bakarrik dakitenak eta gaztelaniaz bakarrik dakitenak. Hemen bizi gara erdaldun elebakarrak eta bizi gara elebidunak. Euskaraz dakitenek gaztelaniaz ere badakite eta arazoak azken batean hizkuntzari dagozkon arazo partekatua dira. Eta ez dut uste egon behar dutenik bi mezu edo bi diskurtso diferente euskaraz dakitenentzako eta euskara erabili dezaketen eta erabiltzen dutenentzako eta bestentzako. Zu mezuak baituzu, batzurendako eta besterendako. Jakina, bai, mezuak bientzako dira. Zen eta ez mezu bera. Ez baita dute egiteko bera, ez da? Adibidez, erdaldun ere bakarrek jakin behar dute, euren esku dagoela, hemen, hizkuntza bizikidetza askozaz ere bareagoa eta harmoniatsuagoa izatea. Zergatik, euskararen kontua, hain zuzen ere ez delako euskaraz dakitenen kontua bakarrik, baizik eta bete-betean da guztion bizikidetza afektatzen den kontu bat. Eta gaur oraindik erdaldun elebakar direnek euskararantz urrats bat emango badute, euskaraz bizi diren munduen berri izango lukete, euskaraz bizi diren munduen bizipenak ezagutuko lituzkete, eta euskaraz bizi nahi duenari euskaraz bizitzeko aukerak erraztuko dizkioke. Eta horrekin guztien arteko bizikidetza askozaz ere bareagoa izango litzateke. Eta euskararen barnetik ari den jendeari? Euskararen barnetik ari den jendeari dagokionez, esango nuke, hizkuntza baten biziraupena eta hizkuntza baten hazkundea, lehenik eta bain eta ororen gainetik hizkuntza hori ezagutzen dutenen esku dagoela. Ez dago erdaldun elebakarren esku. Erdaldun elebakarre pausoa eman behar dute. Euskara indartuko bada eta haziko baldin bada, eta euskaraz bizi nahi dutenek bizi ahal izango baldin badute. Baina, euskara etxetik euskaldiztun direnek, edo etxetik izan gabe euskara bigarren hizkuntza bezala ikasi dutenek, ez baldin badute euskararen erabilera ohikoa, naturala, oso normala, aparteko konotazioari gabea, eta batez ere gainera esparru ez formaletan, ez bakarrik administrazioaren aurrean, baizik eta etxe bizitzan, lagun artean, eta bar, ez badute euskararen erabilera natural bat egiten. Horrek esan nahiko luke, beraientzako euskara ez dela, beren barnean beharrezko hizkuntza, ez dutela barneratua, ez dutela modu natural batean bere egina. Eta hori, euskal hiztun direnek eta euskara ezagutzeagatik hiztun izan daitezkenek egiten ez baldin badute, nola demontre, nola arraio, egingo diegu euskara erakargarri, euskara oraindik ezagutzen ez dutenei. Beraz, honetan, uste dut, gaur, iaia ahaztuta dago,
ze denontzako askoz atseginagoa da, hirugarren batzun bizkar botatzea, norberaren erruak eta norberaren gabeziak, ez da, baina merezi du gogora ekartzea, aktualidade guztia duelako Jose Anton Hartzeren esaldi hark, hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek erabiltzen ez dutelako baizik, ez da? Eta horrela da, eta horretaz oso kontziente izan behar dugu euskal hiztunok. Alegia, hizkuntza erabiltzeko aukerak beharrezkoa ditugu, aukerari gabe ezin baita erabili, baina hori bezain importantea, eta esango nuke importanteagoa, eta hau bai esaten dira euskal hiztunei, hau bai da euskal hiztunentzako mezua, da ditugun aukerak baliatzea. Eta ditugun aukerak baliatzea ez beti, baino gehienetan geure esku dago. Beaz, zu hizkuntza politikako arduradun izan zera, sailburu orde, 4 urtetan, eta horre ere sumatu duzu, batzuk asko, espero dute, podere publikoetatik, hizkuntza politiketatik asko eskatzen diote horri. Euskaldunak edo, Eusken alde, ez da daudenek. Beste zemaitzu berriz, hizkuntza politikarik onena, bat ere egiten ez dena. Zein da hor proportzioa, esan duzu hizkuntza hiztunen ardura, baina podere publikoena zein da hor. Bai. Podere publikoek ezinbestez, bere egin behar dute hizkuntza politika aurreratu bat eta aurrera zale bat, zilegi izango dena eta demokratikoa izango dena, alegia hizkuntza aniztasunari benetan arnasa emango diona. Horrek esan nahi du, ezin dela egon laissez-faire o laissez-passer politikak egiten. Hizkuntza politikarik eza ere hizkuntza politika da. Beti, indartsu den hizkuntzaren aldeko politika eta aula denaren kontrako politika. Alde horretatik, herria eginten aldetik, ezinbestekoa da hizkuntza politikan aitzindaritza bat, konpromiso bat, zertarako, kasu honetan, euskararen erabilera bultzatzeko, zein helbururekin gaztelaniaren kontra, gaztelania gainditzeko, ez. Baizik eta gaztelaniaren ondoan euskerak beharbesteko tokia izan dezan, eta beharbesteko tokia hizkuntza bate bakarrik aurkitu dezake hiztunen Espainetan, edo hiztunen begietan, edo hiztunen eskuetan idazterakoan. Hor bakarrik, eta horretarako aukerak sortu behar dira, eta aukerak sortzeko lan horretan dagokie egiteko ikaragarria, herri agintei horretan ez dute izan esango nukenik jarrera, urruneko jarrera bat, jarrera defentsibo bat, baizik eta jarrera proaktibo bat horren alde. Baina, esan dudana, ez dezagun uste izan lege babes egoki bat edukitzeagatik, hizkuntza politika publiko aurreratu bat edukitzeagatik kontua konpuntua daukagunik. Hoienik gabe ezin da. Eta ikusi besterik ez dago zer gertatu den iparraldean 25 urteotan, euskarak atzera egin du, ez duelako eduki herri erakunden aldetik bultzadarik, ez lege babesik, ez delako egon alako hizkuntza politikarik, baina baita ere, herritarren atxikimendua bera ere ahulagoa izan delako. Euskal Autonomia Erkidegoan euskarak eta elebitasunak indartsu egin dute gora. Nafarroan aurrera egin du, baina askozaz ere motelago. Eta biztan da, herri aginten konpromisoak eta egin diren hizkuntza politikak eta herritarren atxikimenduak neurri diferentekoak direla Nafarroan eta iparraldean. Beraz, faktore guztiek importantzia dute, baina aipatzen ari naizen honek, herritarren atxikimenduak du guztiaren gainetik nire ustez, eragin erabakigarriena. Euski hizkuntza indar berritzen baldin bada eta noren meritua da. Hizkuntzak atzera egiten baldin badu, noren hutsa da. Meritua eta hutsa. Gizartearen aberarena. Eta gizarte horretan norena edo, norena, meriturik handiena, hiztunena. Bera, kontu izan, euskarak nola iraunduen mendetan. Eta euskarak babes instituzionala argi eta garbi Euskal Autonomia Erkidegoan eta motelago Nafarroan, baina babes instituzional hori azkeneko 25 urtetan bakarrik eduki du. Eta hala ere iraun egin du, jakinduelako egokitzen herritarren behar izan komunikatiboetara eta herritarrek atxikimendu bat eduki dutelako. Beraz, meritua herritarrena. Galera, baita ere, galeraren errua herritarrena izango litzateke. Baina, klaro, herritarren atxikimendua ere ez da supermerkatuan erosten den zerbait edo zeruti datorren zerbait. Hori ere elikatu egin behar da. Eta hori elikatzerakoan, herri agintek egiteko handia daukate. Ez da gauza bera, herritarrei esatea hizkuntza batek ez du ezer balio,
eta etzazu hori ez ikasi ez erabili, eta erabilizazu ingelesa, ze hori da etorkizuna duena, edo esatea, izu ingelesa ikasizazu, baina gainera zurea den hizkuntza, eta zure gizartekoa den hizkuntza hau euskara ere, hizkuntza moderno bat, edo zein komunikazioarako balio duena, erabilizazu ze merezi du. Herri agintek horrelako pedagogia soziala egiten baldin badute, herritarren atxikimendua ere altuago izango da. Herri agintek egiten dutena baldin bada, euskarari bizkarra erakutsi, edo hor konpon utzi, herritarren aldetik ere atxikimendua bajoago izango da. Beraz, faktore guztien uztardura da. Horretan importantea. Hizkuntza politikak herri aginten aldetik ere aurreratuak izateko, beharrezkoa da herritarren aldetik ere atxikimendua handia eta eskaera handia egotea. Herritarren aldetik atxikimendurik ez badago, herri agintek ere errezago emango diote bizkarra euskarari. Aurreko Eusko Jaurlaritzaren agintealdian hizkuntza politikako sailburu orde izan zen Patxi Baztarrika. Lehenagotik eta orain Andoaingo udalean euskarari loturiko lanetan. Bere esperientzietan oinarriturik eginiko gogoetak dira, iruzkinak eta proposamenak, eta akaso eta hau liburu egilei egin behar izaten zaion galdera, ez dute da mendeku txiki edo eta haundiren bat. Eta maitatzearekin eta politikoki edo ikuspegi identitario batetik defenditzearekin dena egina dagoela. Eta euskararekin dena egina dago bakar-bakarrik erabiltzen baldin bada. Eta on genuke, abertzaletasun instituzionaletik ere, euskararekiko dugun berotasun edo lotura identitario hori, berotasun hori erabileran demostratuko balditz, batzutan demostratzen den baino gehiago, asko dira demostratzen dutenak. Dudai gabe, aurrera pauso ikaragarriak eman dira alde horretatik. Politika gintzan gaur euskara zenbat erabiltzen den ikusi, eta orain dela 10 urte zenbat erabiltzen den ikusi, aldea ikaragarria dago. Beraz, ez goaz atzera, aurrera goaz. Baina garbi eduki behar dugu, oraindik zer egina badaukagula, geure esku dagoen zer egina. Geure esku ez palego, ez luke merezi kritikak eta autokritikak egiterik, baina geure esku dago. Eta alde horretatik, eta horrela bi adibide jarri dizkitzut, ikuspegi kritiko bat eta autokritiko bat aipatzearren, alde horretatik, agian ez da politikoki oso zuzena liburua, baina batek pentsatzen dena zintzoki esaten du. Eta, zer esango nintzuke abertzaletasuna hitz egiten baldin badut, ez abertzaletasunari dagokionez, bistakoa baita, ez abertzaletasunak zer nolako distantziaz hartzen duen oroar, salbuespen noski, ez hizkuntzaren kontu hau. Babeli Gorazarre, kritikak eta iradokizunak, konbentzimentuak eta ziurtasunak ere badira, hizkuntza bizi berritzeko ahalegin etengabean aritu beharra dagoela, egilaren ikuspuntuak ere hor daude, besteak beste, euskararen osasun egoeraz egiten duen diagnostikoa. Patxi Baztarrika. Oro har euskararen osasuna zeinan erantzun beharko banu, esango nuke euskararen osasuna askok aitortzen dutena baino hobea dela eta askok nahiko luketena baino ahulagoa. Bigarren kontua erantzungo nukena, euskararen osasuna ezberdina da euskararen lurraldeetan. Euskararen lurraldeak 3 beintza badira, iparraldea, Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoa, eta horietan euskarak eta elebitasunak indartsu egin du gora Euskal Autonomia Erkidegoan, aurrera motelago, baina aurrera egin du Nafarroan, eta atzerantz egin du iparraldean. Oso erabakigarria diren faktoren uztardura, lege babesa, hizkuntza politika, herritarren atxikimendua, neurri diferentean uztartu direlako 3 leku horietan. Baina euskararen osasuna oro har, ez da hilzorian dagoen hizkuntza batena eta gutxiagorik ere. Begira, munduan hizkuntzak hil dira, hiltzen ari dira, eta hilko dira. Baina euskara ez dago ataka horretan. Ez dago hil edo biziko ataka batean, oro har hartuta. Azken batean Euskal Autonomia Erkidegoan bizi da, euskaren lurralde guztietako herritarren 80% gutxi gora bera, baita euskal hiztunen 80% gutxi gora bera ere hor bizi da, eta oro har ezin esan euskara ataka horretan dagoenik. UNESCOren beraren atlasak ere hori erakusten du. 2001ko atlasarekin konparatzen baldin bada 2006koa, euskarak hobera egin du. Bere adierazle guztiek hobera egiten dute. Hemendik ezin da atera, edo ez da atera behar, ondorio bezala, egin beharrekok egin dauzkagunik, ez. Honek erakusten digun gauza bakarra da,
hizkuntzak erabiltzen ez baldin badira, hil egiten direla ikusten dugun bezala, eta hori ikusten ari gara eta ikusten jarraituko dugu, badira 1000 pare bat hizkuntza hiltzeko arriskoan jotzen dituenak zehazki UNESCOk, eta erabiltzen ez badira hil egingo dira. Euskararen bilakaerak urteotakoak erakusten diguna da, justu kontrakoa, segun eta gauzak nola egiten diren, egingarria dela, posible dela, gutxiagotua den eta hegemonikoa ez den hizkuntza bat euskara bezalakoa bizi berritzea, guztiz posible dela. Hori da euskaratik ateratzen dugun irakaspena. Eta honek zer esan nahi du, iraganak onaino ekarri gaitu da, baina iraganak ez gaitu etorkizunera eramango. Orainak eramango gaitu etorkizunera, eta orain egiten dugunaren arabera, edo egin gabe uzten dugunaren arabera, izango da etorkizuna. Gaurko atxikimendua eta gaurko herri aginteen konpromisoa izango da, inolako zalantzarik gabe, biharko arrakasta. Gaurko zabarkeria izango da biharko itomena. Beraz, gaur egiten denaren esku dago. Ezin da esan euskarak etorkizuna bermatua duenik, esaterik ez dagoen bezala, euskara hilzorian dagoenik. Eta euskara hilzorian ez badago, euskara maite dugun hoi, eta propio erabiltzen dut hemen maite, ez zaigu interesatzen mezu hori ematerik. Zeren eta mezu apokaliptikoak beti dira akaberakoak, apokalipsiak hori esan nahi du, ezta? Bukatu dela, amaitu dela. Bukatu denarekin inorrezta juntatzen. Izatekotan bukatzera dijoanak pena ematen du, baina ez du ilusio hori sortzen beragana joateko. Beraz, mezu horiek gainditu egin behar ditugu, eta lanak txukun eta itxuraz egin behar ditugu, etorkizuna irabazteko, ze euskerak eta euskal hiztunok geure larrutan ikusi duguna urteotan da, gauzak txukun egiten badira, aurrera egin dezakegula. Patxi Bastarrika izan dugu, Babeli Gorazarre euskaraz bere liburuak hartu duen tituloa, gaztelera zinork nahi izan ezkero, Babel o Barbarie. Alberdaneak eginiko edizioak biak. Hemen entzun dugu, kulturarloan, Eusko Ikaskuntza eta Euskal Herri Irratia kulturaren zabalkunde lanetan elkar harturik. Eusko Ikaskuntza, jakitez.